Agurtardi, ikasle estimatuok, baita YouTubeko erabiltzaileok ere, jakina, ba, beste bideo bat gida moduan presentatzen dizuedana, hain zuzen, oraingo honetan, ba, ikusteko nola partekatzen den bideo bat Google Plus erabiliz. YouTuben daukagun bideo bat era pribatuan jartzen dugu eta gero, ba, zelan egiten den hain zuzen bideo hori partekatu alizateko guk nahi dugun pertsonarekin. Horretarako pertsona Google Plusen eduki behar dugu, sar gaitezen nire kanalean, ikusteko esate baterako Aizea Garziarekin partekatuko dut bat, hemen txeberton agertzen da, Aizea Garzia, ikusten du, konproba dezagun, hemen txeberton dago, beraz, parteka dezakegu berarekin. Eta horretarako, orain, ba, aukera dezagun bideoa, YouTubeko kanalean sartzen gara, demagun hauxe dela, partekatu nahi duguna. Ederto, orain partekatu alizateko, hemen bideoak kudeatzeko sistemaren barruan sartu behar dugu, gaztelaniaz gestor de bideoz agertzen da, bideoak kudeatzeko sistema da, eta hor klik egin ezkero, ba, aukeratu alizango dugu bideo hori, orain txe bertan ikusi duguna. Klik egiten dugu beraz honetan, gestor de bideo izeneko aukeran klik egiten dugu, hautatzen dugu kasu honetan hauxe da bideoa, hautatu nahi duguna, ikusten dugu publiko, era publikoan dagoela, agerian, edonok ikusteko modukoa dala, momentu honetan, baina aldatu egiten dugu eta era pribatuan jartzeko, era pribatuan, oain ja hemen agertzen da ba, posibilitatea zirkuloekin ere partekatzeko, nik hainbat zirkulo ditut, baina kasu honetan esan dugu Aizea Garziarekin egingo dugula. Hortaz, Aizea Garzia bilatzen dugu, hemen txeberton dago. Hortaz, orain aldaketak gorde behar ditugu, horretarako hemen daukagu aukera, era pribatuan jarri dugu, gogora dezagun, era pribatuan aldaketa egin dugu, publikotik pribatutasunera pasatu, eta orain Aizea Garzia jarri dugu hor, Google Plusen dagoenez, automatikoki ja YouTubek badaki nor den eta berari aukera emango diogu partekatzeko. Gorde aldaketa eta dagoeneko partekatuta dago. Horren erraza da, beraz, ba, bideoak partekatzea era pribatuan hain zuzen ere.